Motibazio politikoko indarkeriaren beste 8 biktima aitortu ditu Nafarroako gobernuak. Egiari Zor Fundazioak eta Nafarroako torturatuen sareak ostiral honetan plazaratutako oharrean jakinarazitakoaren arabera, 8 ere tortura biktimak dira. Iñaki Goñi Zubiri, Victoriano López de Goikoetxea Bengoetxea, Imanol Larrañaga Alberdi, Ainara Gorostiaga Eskubi, Iker Neindako-Etxea Barberia, Ramon López Cid, Itxaso Torregrosa Arteaga eta Rosa Iriarte Laset hain zuzen ere. 16/2019 foru legea baliatuz gauzatu ahal izan dituzte aitortza hauek. Araudia abian denetik, 122 biktima errekonozitu dituzte Nafarroan. Hemendik aurrera, Osakidetzak bere gain hartuko du ebakuntzetan, abortuetan eta amputazioetan sorturiko gorpuzkien kudeaketa eta kostua. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sistema publikoak bere jardunbidea moldatu berri du paziente batek Arartekora jo ostean. Izan ere, 2023ko abuztuan 531 euro eta 71 zentimo ordainarazi zizkioten herritarrari amputatu zioten hanka garraiatu, erraustu eta desagertarazteko. Kexa bideratu eta gero, Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoak Osakidetzak diru kopuru hori buelta ziezaion gomendatu zuen eta horren harira erabaki du osasun erakundeak irizpideak aldatzea. Aste honetako aldaketen ostean, azkenean Tubos Reunidoseko langileek ez dituzte zuzendaritzak jakinarazitako kaleratzeak onartu eta sinatuko. UGTko ordezkariek iritziz aldatu dute ostiral honetan eta ez dute enpresaren eskaintza onartuko. Azken egunetan, ezberdintasunak suertatu dira Amurrioko eta Trapagarango plantillen artean, baita Elako lantegi bakoitzeko ordezkarien artean ere. Amurriokoak proposamena baztertzearen aurka agertu dira eta Trapagarangoan alde. Kaleratzei dagokienez, 274 lehenengo lantegiko beharginen artean izango lirateke eta 27 bigarrengoen artean. Tentsioak tentsio, Tubos Reunidoseko langileek protesta egin dute gaurkoan ere Bilbon. Gabon guztioi eta ongi etorri martxoaren 13ko albistegira. Aritzibarrak urriaren 13ko gertakarietan zauritutako gazteak deklaratu du ostegun honetan Gasteizko epaitegian. Adierazitakoaren arabera, epaiketan gertakarien ondoren jarritako salaketan esandakoa zalantzan jartzen saiatu dira. Ostegun honetan deklaratu du Aritzibarrak Ertzaintzak urriaren 12ko gertakarietan zauritutako gazteak Gasteizko epaitegian. Egun hartan, poliziak botatako jaurtigai batek zauri larriak eragin zizkion ahoan. Epaiketa 2 ordu baino gehiago luzatu da, eta Ibarrak berak azaldu duenez, gertakarien ondoren jarritako salaketan adierazi zuena zalantzan jartzen saiatu dira. Gazteako hartarazi duenez, poliziaren arabera aurre egiteko asmoz agertu nintzen falangearen ekitaldira. Galderak izan dira nik jarritako salaketan inguruan eta nik egun hartan egindako parte hartzearen inguruan. Saiatu dira kolokan jartzen nik egun hartan adierazitakoa eta nik esan dit, irudiak oso argiak direla, haiek haien atestatuan ere aipatzen dituzte dronen eta eraikinetako eta 1000 kamera dituztela, eta esan dit, nik esan berri dudana eta esan duena egun hartan frogagarria da. Epaiketan Jose Antonio Bitos Euspeleko abokatua, Falangeko abokatua, Eusko Jaurlaritzaren ordezkari den beste abokatu bat eta Ibarraren defentsa izan dira. Azken honek adierazi duenez, delitu gehiago egozteko pitzadurak eta kontraesanak aurkitzen saiatu dira. Izan ere, 11 jakinarazi dionez, atestatuan agertzen diren zenbait kontu kezkagarriak dira. Atestatuan funtsean egiten dutena da, egun hartan egin zuten ekintza, aktuazioa justifikatu sorten relato edo kontakizun bat zientzia fikziozkoa, ia. Esan ez, adieraztu dudan bezala, makillagen eramatzala, Gasteiztar oro erasotu nahi genuela, haiek ertzaintzak erailtzeko asmoa geneukala, ni antolatzaile bultzatzaile nagusietako bat nintzela, harriak botatzen ikusi nindutela, argi eta garbi eta bar. Hoiek horrela, aste honetan bertan Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak ziurtatu du urriaren 12ko gertakarien ondoren disfuntzioa egiaztatu zela Ertzaintzaren jaurtitzaileetako batean. Ibarrarentzat ez da kasualitatea honen berri aste honetan ematea erabaki izana. Are gehiago bere hitzetan badirudi gezurretan jarraituko dutela egun hartakoa justifikatzeko. Datozen 2 igandeetan, martxoaren 15ean eta 22ean, udal hauteskundeak ospatuko dituzte Ipar Euskal Herrian.
Lapurdi, Nafarroa eta Siberuko aldarte politikoa eta lehia nagusiak hobeto ulertzeko Eki Erremundegi kazetariarekin aritu da hamaika hizketan. Hona hemen eginiko analisia. Ipar Euskal Herritarrak 5 ematera daude dituta martxoaren 15 eta 22an hurrengo 6 urtetarako herrietako hautapezak aukeratzeko. Hauteskundeak 2 itzulitan egingo badituzte ere lehen itzulian erabakiko dute nor izango den alkate. Izan ere 114 herritan zerrenda bakarra aurkeztuko da. 31atan 2 zerrenda besterik ez dira aurkeztu eta 14 herritan bakarrik espero dute bigarren itzulia egitea. Aski zaila da egia egan testu ingurua bera finkatzea, egia da initzek aipatzen dutela Ipar Euskal Herrian ziklo politiko behi batera pasatzeko mentura izan litekeela ondoko agintaldiarekin. Funtsean gatazkaren konponbide prozesuak aintzina egin zuen eta Ipar Euskal Herrian edo Frantziako estatuan laiztek ez da presurik geldituko, beste fase batera pasatzeko helburua bada Ipar Euskal Herrian gatazkaren konponbideari dagokionez. 2017an Euskal Hirigune Elkargoa sortu zen egonkortu da eta orain nolaz baitere agintaldi politikoago bat abiatuko da zinez proiektu politikoen arteko eztabaida batekin eta bada asmoa ere bilakaera instituzionalari begira urrats batzu emaiteko eta azkenik aipaliteke behar bada Euskara arloan ere eman nahi diren hainbat urrats. Era berean Erremundegirentzat Frantziako egoera politikoak ez du bereziki eragingo Ipar Euskal Herriko hauteskunde hauetan. Funtsan azken aste guzietan ezkerraren eta antifasismoaren kontrako gurutzada batean eman direlako sistema politiko-mediatiko guzian. Ipar Euskal Herrian ez zaitu iruditzen hainbesteko eraginik izanen duenik. Nahiz eta batzuek Frantzia mailan kokatu nahiko lituzketen hauteskunde hauek. Nik uste dut gehiago Ipar Euskal Herriko gaiek izanen dutela garrantzia, kanpainan zehar ere, funtsan kanpainarik izan bada, aski hotza izan delako, hemengo gaiek hartu dute nagusitasuna izan etxebizitza arloko gaiak, izan gobernantza inguruko gaiak, finantza gaiak ere hainbat egietan, batzuek badituztelako arazo ekonomikoak, eta gero nola ez, Euskararena, ingurumenarena, irakaskuntzarena. 2025ko apirilean lege erreforma egin zuten, eta aldatu eginda 1000 biztanletik beherako herrietako bozka sistema. Hain zuzen, ezkerreko abertzaleek apustua egin zuten zerrenda herritar zabalak osatzeko, eta hoietan arrakasta lortu zuten. Hala ere, kontuan hartu behar da hauteskunde horiek COVID garaian egin zirela. Eta ezkerreko abertzaleek nolaz baiteko arrakasta lortu zuten, bereziki Ego Lapurdin. Kontuan hartu behar da, duela 6 urte, COVID urtean izan zirela hauteskundeak, biziki parte hartzea apala izan zen, eta abstentzio hori bereziki COVID-aren testu inguruagatik nagusiki adinekoen abstentzio bat izan zela da hipotesi nagusia, eta beraz horrek eskuinari kalte egin ziola. Ordutik hona ez dakigu nolako parte hartzea izanen den, ez dakigu ere azken urteetan Ipar Euskal Herrira bizitzera etorri direnek ze bozka izanen duten eta ze aldetara joko duten. Baionan espero da aldaketa, ezkerreko batasunaren aldeko apustua egin baitute ezkera abertzalekoek. Hortaz begi guztiak hara begira egongo dira. 114 egitan zerrenda bakarra izanen da. Beraz, aintzinetik badakigu zein izanen den hauzapeza. Beste 30 bat egitan, bi zerrenda baizik ez dira aurkeztuko, beraz lehen itzuliko lehiatik jadanik erabakia izanen da. Eta funtsean, 14 bat egitan baizik ez da espero bigarren itzuli bat izan daitekera, edo 14 egitan baizik ez da bigarren itzulirako aukerarik. Horietan, lehen aipatu dugu, Baiona izango da erronka nagusienetako bat, baina segitzeko izango da dudarik gabe, kanboko lehia adibidez, bertan aurkezten baita Peio Etxeleku enpresaburu eta eaetako figura, eta mapa politikotik desagertzeko arriskoa izan dezakeelako. Orokorrean, Ipar Euskal Herrian etiketarik gabeko zerrendak aurkezten dituzte. Hau da, ez daude alderdi bati zuzenean lotuta, baina Ipar Euskal Herriko hainbat lurraldeetan zenbait ezberdintasun daude. Bai, Lapurdiko kostaldean behar bada badira zerrenda batzu, politikoagoak direnak nolazbait jaiteko edo kolore politiko argiagoa dutenak izan alderdi bati lotuak edo ezker eskuin eskalan argiki identifikatu daitezkeenak nolazbait jaiteko. Baina bozka aldetik eta bozkatzeko identitatearen aldetik ez zait iduritzen hainbesteko diferentziarik ere badenik. Leku guztietan aurkitzen dira ezkerrekoak, eskuinekoak, abertzaleak eta horien arteko autua egin behar izaiten dute herritarrek.
Hilaren 15 eta 22 erabakiko dute nortzuk izango diren Ipar Euskal Herriko auzapezak, eta ostean erabakiko da Euskal Hirigune Elkargoak zer bide hartzen duen. Datorren martxoaren 19an abiatuko da Atarratzetik korrika. 24. edizioa da dagoeneko. Lehena Oñatetik abiatu zen 1980an eta bertan izan zen Urtsarrasti Laudiotarra. Gure lankide Maite Feliperekin aritu da duela 46 urte hasitako ibilbide horri buruz hizketan. Lehenengo korrikaren sorkuntzan murgilduta egon zen Urtza Errasti Laudiotarra. AEKaren egoera ekonomikoa hobetzeko asmoz ekin zioten euskararen aldeko ekimen honen prestakuntzari. 1980 urtean abiatu zen lehenengo edizioa, eta Errastik orduko abentura eta kontakizun asko ditu. 5 pertsona geunden, 5 pertsona, komisio bat, kanpaina bat prestatzeko AEKarentzat. Ni orduan AEKaren ekonomia arduraduna nintzen, eta tokatu zitzaidan hori bultzatzea, eta izan ginen 5 pertsona. Guk kanpaina behin asmatuta presentatu genion AEKari, AEKak ontzat hartu zuen, eta gero AEK izan zen, ze bestela zen posible egitea. Jende gutxirekin AEK bere gau eskola guztiekin eta bere sarearekin AEK izan zen martxan jarri zuena korrika. Lan asko. Orduan izan zen apostu handi bat. Orduan. Suposatu zuena izan zen lan asko eta nervio pila bat. Nik enuen praktikan ikusi. Zeren nik lehenengo gunean egon nintzen hasieran eta azken egunean Bilbora heldu zenean. Beste guztia egon nintzen enzerratuta, gela baten, zeren hor genuen basea jakiteko ondizi joan korrika eta hori ez genuen ezer. Orduan telefonoak ziren kabinak eta txamponekin telefonoz deitzeko. Eta bai genuen Gurutze Gorriko ambulantzia bat karreran, denbora guztia akordio bat egin genuen Gurutze Gorriarekin, bai hegoaldean da bai iparraldean, eta orduan Gurutze Gorriak radio bidez beraien zaretik bazekiten nun zegoen korrika eta ipini ziguten gainera terminal bat bulego horretan, eta horrekin jakin genuen nola hasi joan korrika. Bestelan, ez zegoen ez mobilik, ez internetik, ez GPS-erik, ez olako ezer. Dena den prozesua luzea izan zen eta tartean zailtasunak ere izan zituzten, baina azkenean korrikak etenik ez izatea lortu zuten. Prestatzerakoan batez ere jendea konbentzitzea, ez gure jendea, Gure jendea berehala konbentzitu zen eta indarrez hartu zuen, konbentzitzea permisoak lortzeko. Orduan gobernadore zibilak zeuden herrialdeka, Bizkaian, zeinen Bizkaiko gobernadore zibilarekin, da Bizkaiko zatiarentzat permiso hartu, eta Nafarroan, eta jendarmerian, Frantziako jendarmerian, da ezen izan oso erreza. Hori lortu genuen, eta gero zailtasunak egon ziren zailtasunak leku batzutan, da badezpadan karreran eramaten genituen kotxeak, eta ez orain bezala, gure kotxeekin gindoa zen, eta baten furgoneta bat zeukan eta utzi zigun, eta hola. Baina bai zijoan AEKako jende batzuk, turnoka, egun batzutan, badezpadan kilometro baten falloa zegoen. Pero ni esan ezagutzen da, karrera doa, baina hor dago releboa, ez badago inor zer gertatzen da, ez? Orduan, espadan, joaten zen gure jendea, eta jaisten ziren furgonetatik, hartzen zuten testigoa, egiten zuten kilometro hori edo bi edo hiru, eta aurkitzen zutenean beste bat itxaroten, ematen zioten testigoa eta jarritzen zuen korrika. Korrika ezen gelditu. Baina, gauza guzti horrek egin behar izan ziren. Eta, gero, koordinatu behar ziren. Baina, imaginatu dizu hori koordinatzeko mugikorrik gabe. Zuek egin zueko lan, pentsatu. Zelan koordinatu hori dana mugikorrik gabe. Da, egiten genuen horrela, jendea joaten zen, eta, goten ziren bi edo egun korrika, eta gero joaten ziren beste batzuk, eta horrek bueltatzen ziren beraien etxera, eta holan, egin genuen, utzuneak betetzen zegoen ziren utzune batzuk. Orain korrika, da, itxaroten dan gauza bat.
hasi zen izaten euskaltzaleek egiten zuten zerbait, gero herrietara zabaldu zen herrira, orokorrean. Boikotak izan zituen korrikak, politizatu egin zuten kanpotik, segun barrutik inoiz ez genuen egin. Barrutik inoiz ez genuen politizatu. Baina kanpotik politizatu egin zuten. Eta zer gertatu da gero, herriak hartu duela, eta gaur egun korrika da zerbait espero dena. Osea, Dios guztia dakia korrika gogo dala laizten. Da gauza, eginda, hain popularra, hain herrikoia eginda, untzat hartzen da, hori, gabonak daude moduan, eta hori, 2 urtero korrika dago. Beti kontatzen dut lehen korrikan eduki nuen ikuspegi bat, zen ni Bilborantzan etorrela Oñatitik, Bilbon eguteko hor bulegoan, ikusi nuen Elgetan, karrera pasatzen, eta zijoan persona bat, manga laburretan eta hori edurra zen, edurra egiten zegoen. Edurtuta, edurra, eta tipo bat harri jasotzailez jantzita, zintoarekin, harri bola, bagizu bola eramaten dutena, eta testigoa beste eskuan aldatz gora edurrarekin. Orduan, harrituko niri korrikan gauzak gutxi, hori ikusita gero gutxi. Haeka utzi nuenean, 6. korrikan, eta korrikardura, ordura arte korrikardura duna izan nintzen. Nirekin egon zen beste inventore bat, edo sortzaile bat, Joseba Campo hil zena, eta nik beti erosi izan dugu kilometro bat. Beti. Nik korrika guztietan egin dut korrika. Eta zuek korrikan egingo duzuen kilometroa badakizue, gogoratu dagoeneko eskuragarri duzuela gure webgunean bideoa erreserbatzeko aukera. Sartu amaika.eus/24 korrika atarian eta ez galdu zuen aukera. Eta korrikatik gure monetara. Izan ere, moneta osagarri bat abiatzeko prozesuan daude. Proiektu abiatzeko baina gutxienez 1000 bazkide laguntzaile lortu behar dituzte bakoitzaren gaitasunaren arabera. Proiektua ekonomikoki babesteko. Euskal Herri osoko bazkidetzak jaso nahi dituzte, Oarsoaldea eta Baztandik hasita, baina gutxinaka Euskal Herri osora zabaldu dadin moneta berria. Proiektuko Luis Intxauspe eta Olatz Olaizolarekin bildu gara. Ikus dezagun. Herriz herri moneta jarri nahi dute martxan Euskal Herri osora edatzeko helburuarekin erabiltzen aurrenak Oarsoaldeko eta Baztango herritarrak izango dira 2026ko azken hiruhilekotik aurrera badaune honetan gure moneta abiatzeko prozesuan daude. Gure monetaren proiektuaren oinarria eta referentzia euskoa da, Ipar Euskal Herrian 13 urteko ibilbide arrakastatsua duen esperientzia, Europako monetari garrantzitsuena da, eta guk erreferentziatzat hartuta, gure moneta proiektuak egingo duna da Hego Euskal Herrian, lehenengo 2 esperientzia piloto Oarsoaldean eta Baztanen, baina gero lurraldez lurralde zabaldu, tokiko monetaren proiektua, eta proiektuaren helburua bada etorkizun batean, mugaz gaindiko tokiko moneta bakarra sortzea. Hori da nolabait proiektuaren ibilbidea. Eta ibilbide hortan, euskoa da gure erreferentea, euskoak hasieratik baditu balio batzukin, bere erabilera lotzen da balio eta printzipio batzukin, badela tokiko ekonomia indartzea eta birlokalizatzea, bada euskera sustatzea eta bultzatzea, ingurumenaren eta naturaren zaintza, eta hemen Hego Euskal Herrian gehitu diogu 4. balore bat justizia soziala izenarekin, baina justizia sozialaren kontzeptuaren baitan 4 elementu jasotzen dira edo ez da. Zaintzaren gaia, parekidetasunaren gaia, kulturanistasunarena eta inklusioarena. Luisek esan duen bezala, Baztanen eta Oarsoaldea eskualdean jarriko dira martxan 2 proiektu piloto horiek. Eta, Oarsoaldean badaramaguia ia urtebete eskualdeko batzordean lanian, baina eraberian eskualdeko 4 herrietan lantaldeak sortu dira, eta, voluntarioak dara egia bertan lanian, pixkat proiektua herritarren artean sozializatzen eta azaltzen. 4 herrietan ere aurkezpenak egin dira, bai herritarrei eta bai herritako eragilei. Merkatari eta ostalariekin ere
egin dira bilerak, eta aurrerantzean ere aurreikusten dira pixkat bilera teknikoagoak edo beraiei dagozkien azalpen horiek emateko bilerak egitea. Eta honek guztiak ze ekarri diezaieken herritarrei, ez? Luixek esan duen bezala, balio batzuk ditu moneta honek, proiektu honekin bat egingo duenak balio horiekin bat egitea suposatzen du, ez? Orduan, tokiko merkataritza hori indartzeak esan nahi du azkenean herrietako komertzioak, ostalaritza establezimenduak eta indartu egingo diela eta horrek azken finean herriko bizitza ere indartzen du, ez? Eta gero bestalde batetik, balio sozial eta kultural horiekin herritarrak azkenean onura ateratzen dugu, ez? Gizarte justuago bat eta herri biziago bat azken finean. Proiektuan aurkezpena eginda bai Oarsoaldean eta bai Baztanen, eta bai bazkidetza kanpainarekin hasia gaude. Orduan, proiektu hau martxan jartzeko masa kritiko minimo bat behar da. Gure buruari jarri diogun erronka 1000 bazkidetza lortzea da, proiektuari hasiera emateko. Oraingoz 100-dik gora bazkidetzaia lortu ditugu eta webgunea martxan dago, guremoneta.eus webgunean, bertan proiektuaren informazioa, monetak dituen balioak eta aurkitu dezakegu eta baita ere bazkidetza egiteko aukera. Eta olatzek aipatu duen bezala, bazkidetza kanpaina martxan dago eta bereziki gure erronka nagusia da bi lurralde hauetan, Oarsoaldean eta Baztanen bazkidetzak lortzea, hor behar degulako masa kritikoa, hor behar degulako nork erabiliko duen moneta, non erabili moneta hori, baina bazkide egin daiteke Euskal Herri osoko edozein herritar, eragile, enpresa, garrantzitsua delako proiektuak badulako tokian tokiko eragina, baina gure perspektiba bada etorkizunan Euskal Herri osoko moneta izatearena ere bai, ez? Eta hortarako, naiztan ere herrialdean ni Zumarragakoa izan, Legutiokoa izan, Lekeitiokoa izan edo Tafallarra izan, agian nire herrian ez dago moneta martxan. Baina aukera eduki dezakegu eta etorkizun batean Euskal Herri mailako hainbat ekimen ere tokiko monetan funtzionatzen hasten baldin badira, bai ekimen horietan tokiko monetan ere parte hartzeko. Adibide bezala, bai beti jartzen dugu Herrigora bezalako ekimen bat, bai Herrigorak 2027an, 2028an dagokionean eta hortarako bide tekniko eta juridikoak egin behar dira, aukera emango balu tokiko monetan produktu horiek eskuratzea, bai naizta nire herrian olatzek esan duen bezala, nik nire komertzean, nire herriko kafean, nire barazkiak ezin ditudan horre erosi, bai agian Herrigora bezalako ekimenetan, edo korrika batek, urrengo korrika batek, lekuko aldaketak tokiko monetan onartuko balitu. Orduan, badauka dimensio bat ere nazionala eta bazkidetza kanpaina, azken finean, bazkidetza kanpainarekin egiten duguna da, diruz lagundu proiektu honek aurrera egin dezanez. Esan bezala, Oarsoaldean eta Baztanen gehiago behar dugu, masa kritikoa behar dugu martxan jartzeko, baina Euskal Herri osoko edonor lagundu dezake proiektua. Hona arte iritsi da ostiral honetako albistegia. Babesgabe taldearen Intxorta 1937 abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue, Hamaikako webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezue. Astelehenean izango gara berriz ere bueltan. Mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona pasa.